Eta azkenik, azken modalia, aldagarrisa, bale? Gu hipoteka eskatzera guazen nien, bai, variablia eskainiko eskue, finkoaz batera. Variableakin ez dakitenez, nire interestasa zenbat izango dan, mendik eta urte batutera aldatu alda, bai, ingo duzkuena da, hasiera eskaintzerakoen hipoteka, jarriko duzku erakargarri hau finkoa baino, finkoak segurtasun baten duzku, bai, zenbat pagatuko dugun, beti. Benka al COVID-19, COVID-28 edo COVID-22 edo Irango gerra o bardintzo zer, kuota hori ez aldatuko, importe hori, edo interes hori ez aldatuko. Horrez, segurtasun bat ematen duzku, eta aldagarrisa, erakargarrisa deko ingo duzkuena aldagarrisa finko baino pizko bat gitxi hau bajo jarri, bale, gu dudan jartzeko, orduen, ingo duguna da, aldagarri bat, aldagarri bi. Ingo dugu simulazio bat, ingo dugu hipoteka erdi, bai, hipotekiak 20 urte badekoz, ingo dugu 10 urte, interes tipo bategaz, bajutxu haua, purtsu bat, finkoa baino, 0,3, por ejemplo, bajutxu haua, finkoa baino, bai? Kasuntan, 0,4, bai? Neokan hemen 2,1, eko interes bat, pues nik hemen jarriko zat, 0,4 gutxi hau, 1,7, bale. Hora ningo ditut 10 urte, bale, orduen, nik azien jarriko ditut hemen 20 urte bezala, bai? Kalkulatuko ez da nire kuota zein dan, bale, kasuntan 100.000 euroko hipoteka bada, bestia bezala. Hori puntuko zat, bale. Kasuntan, interes tasa pizka baju bat, plazua 20 urte lehen bezala, kuota, pues bajutxo urte den da, bai? Interesa txikina bada. Eta ingotena da, 10 urte da faminaz. 20 urte badiez, 220 hilabete diez, 120 hilabetera noa. Eta 120 hilabetean ikusten du nire datuak zeintzu dien. Bai, fijatu behar naz, datu honetan, bale? Sorduan kapitala, F zutabea, bai? Ni 120 hilabetean altzerakoen, zenbat sordotza bankuari? Sordotza bankuari ondiokan, 108.000 eta piku euro. Orduen, ingoten da, kopiauko dut, eta pegauko dut hemen. Zuzte guzten, bueno, berdintzo, idatzingo dut, bale? 120 hilabetean, eratzeat, pagatzeko, hemen, 108.000, 433,72, bale? 120 hilabeteko, kopuru hori. Bale, bardina da. Bale. Gero, oinarte zema pagatu dut. Zoakin bardo, jakiteko guztila zema pagatu dut. Oinarte pagatu ditut, 120 kuota, importu horretakoak. Beraz, 120 bidar hori, hor jarri. Bale. Eta gero, pagatu goten ontatik, bai? Zorrak entzera, fandiez, eratzen maia pagetako hau, bai? Edeskatu garen bergunien 200.000 euro, pues 200.000 euro ken hori izango da pagatu goten zorra, eta beste guzti izango dira interesak, bale? Orduen, ordaindutakoa eta pagatutako eta kenutako zorran artien hauen diferentzia izango da interesetan pagatutena, bale? Orduan, ontsen fikatu bergara zen bagatzea pagatzeko, bai? 108.000 laurenda piku hori, kopixau, eta gatoz aldagarri bi zutabera. Eta kopizatzen dut, hor. Plus, azilego kapitala. Hemen da, como hipoteka barri bat aziko baginu bezala. Segatik, ze hemen aldagarri zeralez, hipoteka ardizien, euri borra igo da, eta zure interestasa igoin da. Eta ez duzu pagatuko 1,7, sinoke 2,7 pagatuko duzu, bai? Europako Banko Zentralako lara bakiten badau, bazuk urrengo hilabetian gehiago pagatu beharko duzu kuotan, bai? Hori pasau alda. Hori da, variablea daukun arriskua. Orduen, hipoteka erdingo dugu, tasa bajo bategaz, eta beste hipoteka erdisa tasa altuago bategaz. Hartu behar dugu, 10 urtien geratzen jakun zor hori, hor jarri, aplikatuko tzagu interes handiago bat, jarriko tzagu plazua, oin ja bai, 10 urte dizela, 10 urte geratzen jakuz pagatzeko, eta kuota bat kalkulatuko duzko kasuntan altutxuago badana, obviamente, vale? Orduan, ze ingo duguen? Pues berak ja, kalkulatu duzku hilabetero pagatu behar duguna, bai? Eta 120 hilabetera bagoaz, moin, hemen 0 euro gehatuko eguz pagatzeko. Beraz, beste guztia borratuko dugu, bihar,
eta kalkulatu duzkuia hipoteka variable hori zenbat kostako jakun. Vale, eta hemen behar dugu bardina, bai? Kalkulatu behar dugu azken 10 urtetan zenbat paga dugun, bai? 120 kuota importu horrekin, plus ia zagu paga geratuko ez pagetako, bai? Baina ikusi behar dugu zenbat kendu dugun zorretik, guk pagatuko dugu importe bat, zorra izango zen hasieran jarri dugu kopuru hori hemen, bai? Eta pagatu dugunan artien eta kendu dugun zorran artien dauen diferentzia izango diez ordaindu ditugun interesak. Eta batzen badozue aldagarri baten ordaindutakoa eta aldagarri bin ordaindutakoa jakingo zuen guztira zenbat ordaindu duzuen hipoteka variablien, eta batzen badituzue hemengo interesak aldagarri batekoak eta aldagarri bikoak, iko zuen zenbat pagatu duzuen interesetan hipoteka variable honetan. Bat eta bi horrek batu, eta gero zifra horrek aurkeztu. Espero lagungarri izatea, eta bueno, dozer zalantza bateko zu, amentxe gonguenaz zuei laguntzeko prest. Mi esker, eta hurrengo arte.